momento bakoitzak, bazkari bakoitzak, ekitaldi bakoitzak eskatzen du janzteko moduko bat. Eta hemendik aintzina zu izango zean ere diseinatzailea. Bai. Zer deritzozu? Bueno. Zuk ere, sagaratuiko korputz honekin zeo zeriterik baldago? Bueno, zer beti egiterik dago, Beti. Bueno, nondik datorkizu zaletasun hau, noiztik? Ba, txikitatik. Bai? Bai, txikitatik. Bueno, nire amama ikusi dit beti josten. Bai? Nire amak eta nire izebak izan zuten nanai, dela txina, eta jarraitu nintzen nik, berarekin, gauza honekin. Eta ikasketak eta... Bueno, ikasketak egin dituen, arte derrak egin dituen Leion, ni juteko Madrilera eta Bartzelonara ez nuen ikusten. Oso, bueno, niri gustatzen zait etxean egotea, eta hori kostatzen zitzaidan, orduan esan dut, bueno, arte derrak egingo ditut, diseinu ondoan arloan egingo dut espezialitatea, eta bueno, eta segi. Eta orduan zu egiten duzu, zara mujer orkesta, esaten dena. Bai. Osea, gauza bat da, diseinatzea, argazki batzuk egitea, beste bat da, modelo lanetan aritzea. Bai. Bino gero, karo, hori da nahi bar da josi. Osea, jostuna. Eta oso garrantzitsua, bueno, Valentziaga, hortik atera zen. Lemezen jostuna eta ero... Bai, hori. Etorri zen gainontzeko guztia, ezta? Gaur egun oso arraroa da. Aurkitzea pertsona bat egiten duela diseina bat, patroia eta josi. Eta zuk egiten zu denetarik? Dana, bai. Eta zuk saltzen dituzun modelo guztik dia zuk indakoak? Bai, nik egindakoak, batzutan igual behar dut laguntza, baina beti hemengo lurraldeko laguntza edo. Bai. Eta gero, baita egiten ditut nik estanpatuak, marrazten ditut. No, erakutsi, hortxe, ekarri zuzure... Bai. Nola, burro do astua, nola ditzen zailo horri? Astoa, bai. Gaztelera eta burro. Bueno, burro ba astoa, orduan ez? Bai, astoa. Eta orduan, zure jantzia dia esklusiboak? Bai. Osa, nik egiten ditut estanpatuak, eta gero, adibidez hau akuarelarekin dago eginda, eta gero digitalitzen dugu. Osa, hori dena zuekin duzu margotu? Bai, eta hau baita. Baina, eta zenbat ordu olako bat iteko? Bueno, denbora. Denbora, baina zenbat orduk eta orduk, eh? Bai, orduk eta orduk, bai. Eta denbora heldiak, bai. Adibidez, orain dela 6 hilabete egon naiz hau egiten. Erakutsi, bai. Hau bira, dotore. Hau da, esklusibidadea, ez? Gaur orkesten dut. Gaur? Bai. Estrenaldia? Bai. Irailan aterako dugu, baina orain dikan, hori. Eta bada izenen bat edo... Zer? Izenen bat edo... Hau, kolekzio hau deitzen da, da super original, 2. Eta zergatik 2? Ba, behitu, atera ditu ja lau kolekzio, 2 udakoak eta 2 negukoak, eta hau da, udako bigarrena, eta 2 izan da. Ahí ba. Listo. Eta, bueno, politia, ez? Bai. Naiara eta Iban, zuek moda eta jarraitzen duzu pixka bat, gustoko duzu edo? Ez asko, baina gustoko dauko dai, oso itxurana duko. Bai, dotorea eta desberdina. Bai. Bai, oso polita. Beste hola bakarren bat erakutsi, eta guztiak operatu behar zinekin geratuko zarete. Hemen produziak agian botako izue deskonto bat. Hori da, zuk estampatutako zera. Bai, eta baita, gure estampatuarekin. Bai. Txe dago. Bai. Eta hemendekan, zuretzat, zein da zure, prendako txuna, edo gehien gustatzen zaizuna, edo... Bakit denak diela zure sormengeneko emaitzak, baina beti izan duntzu bakarren bat edo... Bueno, a ber, niri hau pilo gustatzen zait, bale? Bira. Ze, bueno, niri gustatzen zaizkit pila txaketa, olako txaketak, badakit zuri ez, ze uste dut, bero peskatxo bat ematen dut. Bueno, eske neguko Amerikana jartzen badin botu dan, bai, bero peskatxo bat pasatzen du, baina, bueno. Eta gero, bueno, badaka, niri gustatzen zait beti, ematea, punto desberdin batzuk, ez? Bai. Eta gero nire prendak beti, eramateko, egunero, edo eramateko, elbindua badakazu, momentu espezial bat, edo ez dakit, baita eraman dezakezu. Eta zure prendak eta erosteko, ez dakit online, denda fisiko ere baduzu, badakago online, nire web horrian, dela midu.es, MIHDU, eta baita nire dendan. Niraka denda bat, hemen Gasteizen, orain dela 14 urte, eta dendan baita, erosi dezakegu. Azken galdera, zein da udauntako edo bero honi aurre iteko prendarik edo koloririk onena. Ze beti entzuten dugu, eske beltza ez, jaten zea basamortura, tuarek eta beti beltza jantzita daude, eta beti arropa iluna, orduan, nik hortan dakoat dizu zantza. Eske beltza da, oberena. Oberena da beltza? Eta metzeratik beti izaten dugu ez. Ez dakit. Eta mangak jarri baita, obe da. Adibidez, juten baldin bazara Andaluziera eta eramaten dute mangak. Eta hemen beti, jendia esaten du, keba hori ez, beroa ematen dit, ez dakizer, eta alderantziz da. Alderantziz. Eta ze prendan bota da egokiena? Egokienak dira, hori, beltzak, badakite tela, sanitarran tela, zementela gaza, lako gaza, ez,
Prendak ezin dira jarri oso estuak, bale? Ze bestelan hori beroa ematen du. Baina jartzen baldin baduzu gauza bat, osea, lisuna ondo, ba... Ondo. Bueno, eskerrik asko Nora, hemen, eta zeinen gauza politiak, eta gizonentzako eta zeo zer... Oraindik ez dut egin ez ebez. Osea, egin ditut gauzak, baina etzekorentzat, eta badakizu, baina oraindik... Inoiz ez da berandu asteko. Bai, inoiz ez da berandu asteko, baina pixkanaka, bale? Alare, garbi geratu zait, udari aurre iteko, berori aurre iteko, kolore, iluna, eta albada mauka luzea.